gara, eta, bueno, pues gaurko kontuak eta itzengo ditugu. Oso, no? Primeran, bagoaz. Venga, bagoaz. Dizkiguzunak bizitzaz blai dituzu begiak soinean. Goizeko 10:27 ditugu, eta gaurko lehenengo protagonista prest dugu. Ostegunetan sustatuko lagunak gurean izaten dira, ordenagailuaren beste aldean, irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai, egunon Luistxo. Egunon, bai, sustatutik eta zorionak, mendigo izaleok, gaur marmotaren eguna data. Bueno, otsailak 2. Bai, otsailak 2. Eta, bueno, anekdotatxo bat, azkenengo 12 urteetan, artikulu bera publikatzen du, bueno, berrizten diogu data, eta azalera ekartzen dugu, artikulu bat, orain azalean dagoena, esango dut, izenburua, marmotaren eguna edo hartzaren eguna. Eta, bueno, kontatzen hasiko gara? Bai, noski. Ba, bueno, zera da, gaur, otsailaren 2 da, Kandelario eguna da. Tradizio kristau pagano batzuekin lotutako eguna Europako zenbait tradizioetan, eta Europako tradizio horietako bat, ez da inondikan, iritsi izan Estatu Batuetara ere, eta herri baten, Pensilvanian, egiten dute marmota bat, alako karraskari haundi xamar bat Ameriketakoa, ataratzen dute enbor batekin, eta segun begiratzen duen ezker eskuin edo eguzkiari edo itzalari zeri begiratzen dion delako marmota horrek, eguraldi pronostiko bat idazten dute. Bueno, da temporak baino sistema antzekoa edo hobea behintzat. Eta, bueno, horrekin pelikula bat egin zen, duela, ja, 30 urte betetzen ditu. 1983ko pelikula bat, Groundhog Day, marmotaren eguna, beste izenburu batzuk ere ukizituen espainolez da, hola, Bill Murray eta Andy McDowellen komedia oso polita, nola, ze hauek, dijoaz, eguraldi gizon bat da, telebista ekoizpen talde batekin badijoa Pensilvaniako herri horretara, erreportaia egitera, ze izan behar du gaur marmotak, eta, bueno, kontua. Baina, bueno, alako magia gertatzen da, gidoiaren magia, eta egun horretan harrapatuta geratzen da gizon hori, jaikitzen da egunero, eta egunero otsailaren 2 da, marmotaren eguna da, egunero, berdin da zer egiten duen, saiatzen da, kanpandorratik botatzen bada, ies egiten saiatzen bada herritik, biharamunean berriro ere erlojuak goizeko 6etan esnatuko du, eta marmotaren eguna da, otsailaren 2. Orduan, otsailaren 2ko horrekin, guk ere marmotaren urte egun moduko bat egiten dugu, ze delako tradizio honek baditu konexioak euskal ohitura batzuekin, eta hain zuzen ere, oinala 12 urte idatzi genuen lehenengo artikulu horretan, antropologo euskaldun batek, Javier Araolazak, artikulu batzuk eta idatzi zituen, nola badauden ohitura batzuk Kandelariorekin lotuta, non hartza jeisten omentzan menditik, edo hartzak bere negualdiko, bere hibernazioko esnaera zuen egun honetan, eta bertsioetako batek dio, kondaira edo jasotako herriren baten, ez bakarrik Euskal Herrian, igual Pirineo eta Kantauria aldeko beste inguruko herrietan ere bai, nola hartza irtenezkeo kobazulora eta erabaki ezake, bueno, eguzki irten badu bada, bukatu da elurra, bukatu da negua, baina ilun ikusten badut, berriro sartuko naiz eta jarraituko du neguak, ez? Orduan, marmotaren egunarekin, lotura hori badago, eta, bueno, gogorakizuna ateratzen dugu,
Hori da. Eta, bueno, pentsatzen dugu, ez, eta izuzen ere, Oierra Olazak eta beste batzuek ere ikertu dute, ez bakarrik kasu hau, Mhm. Kandelario egunarena, baizik eta Halloween delakoa ere bai, ez, Bai. arimen gaua, Mhm. pentsa dezakegu gauza batzuk, ze amerikanoa daen hau, ez da, marmotarena, edo kalabazak Bai. zulatu eta barrutik kandela sartzaena, eta bai, amerikanoak dira, bai, Amerikara, Baina hemen baita badago. Europako etorkinek eramandako folklorea Bai, izan da, zentzu batean, eta Euskal Herrian ere eduki dituzte hori da. ispiluak, galdu egin dira, neurri batean, handi batean, 20. mendean bertan galdu ziren Bai. arimen gauaren gogorakizuna ere, bai, praktikamente. Baina, Mhm. bueno, pues hoixe, gaur Hori ekarri duzu, bai. marmotaren eguna dela, eta bihar San Blas. Hori da. Eta, Opila bueno, jateko eguna. hartza batzuk, Kandelario egunerekin hartza lotzen dute, baina hemen, seguran bertan hartza Bai, inauteritan iristen da. bai. Inauteriekin ere Bai. lotura Inauterien gehiago edo zikloaren ohikoa hasiera dute. da, ez? Eta hartza irteten denean, leize zulotik herrira jeisten da, esatera bukatuan negua, eta orduan, bueno, uztaren, Hori da. bai, kontu hori da. Kontu hori da. Osea, seguran hartzaren dantza bat tola ere egiten da, Bai, hartza iristen da herrira. Bai, toki askotan, ez? Martinan ere, bai, jeisten dute hartz batola adarrekin, oso Bai. hartz faltsua. Adarrik Bai, daukan hala hartzik ez da. baitago, baina Bai. bai, bueno, pues, pentsa, segurako hartza ere, Mm. Punxsutawney, Pensilvaniako marmotarekin erlazionatuta dago, Bueno, eta pentsa. gaur Bai. artikulua hor dago, eta Mhm. datorren urtean ere osteguna tokatzen bazaigu, eta Berriz ere aipatuko dugu. jarraitzen baldin badugu konexio hauetan, berri ere tokatuko da. Bueno, eta bestela Ostegun batez tokatzen bazaigu behintzat, Vale. Ez, baina mugitzen da, Bai. Askotan aipatzen dugu, gure ostegunetan izaten dugu, hemen Laureano Telleria, eta beak ere kontatzen digu, ilargiaren ziklo Hala, hiek, eta... badaukazu zuen folklorista antropologoa. Bai. Eta kontatzen digu dana, noiz izango dire, hemendik 5 urtetako inauteriak... Nola, gaur tokatzen zaio gero, edo? Ez, hurrengo ostegunean izango dugu. Hurrengo ostegunean, bai. 15 Baina, bueno, bai, inauterien zikloaz eta horretaz hitz egiteko aukera. Bai, hori da. Bai, bueno, eta efemeride honekin hasi dugu gaurko tartea, baina, bueno, argia sariak aipatuko ditugu gaurkoan ere, ez? Bai, Mhm. bueno, joan den astean izan ziren, ostiralean, Bai. Lasarten, Bai. usurbilen bildu zirala, Mhm. argiakoak egiten duten bezala, atxega jauregian, azkenengo urtetan egiten dira, elkartzen dira, eta bueno, komunikazioaren munduan eta nik esango nuke Euskal Herrian, Euskaraz ditugula bi sariketa nagusi, Ricardo Reyes sariak eta argia sari hauek, eta bueno, aukera bat izaten da, errekonozimentu batzuk jasotzeko, batzuentzat, sortea dutenentzat, eta bestela errepaso bat egiteko zenari, ez? Eta bueno, zerrenda oso gainetik errepasatuko dugu, ze, bueno, Ados. azkenengo 20 urtetan ere badagolako, 20 urte baino gehiago, interneteko sari bat. Izan zen, izango nuke, euskaraz lehenengo errekonozimentua teknologia honetara, sustatu tratatzen duen teknologia horretara, eta orduan, guk ere arreta jartzen diogu. Eta, bueno, urten, sarian, bueno, artikulu pare bat egin idatzi, argian ere badago informazio guztian, noski, argia.eu zen, eta aldizkarian irten da. Ikusentzunezko saria karpeta urdinak izeneko dokumental batek eraman zuen, torturari buruzko dokumental bat, estrenatu zen Donostiako zinemaldian, eta, bueno, pues, hori izan da. Entzunezko argia saria, lehen irrati saria, baina pixkat zabaldu dute kontzeptua, eta... Ados, podcastak edo sartuko dira taluneten. Podcast batek irabazi du, Min Bizi izeneko podcast bat, Min Biziari buruz, feminismotik, elkartasunetik, eta... Inorri elkarteak, bai, asko, argiak gurean ere izan dira. Argiak nabarmendu duena sari ematean da, eta boi naturaltasun ezeltzen dien podcast bat dela, eta bazorionak Min Bizi egin dutenei. Prentxako saria Unai Topriagak eraman du, Zugazart
izenarekin eguneroko tira marrazten du, marrazkilari eta gidoilari ere badalako, eta idazle, eta bertsolari, eta denetarik, editoriagak, eta Gara egunkarian publikatzen den Zugazart tira horri eman diote. Kampaina, marketing, publizitate sari bat ere egoten da, urteko kampaina honena, eta eraman du azterketak euskeraz kampaina gau da. Markatu, Ipar Euskal Herriko ikasle eta irakasleek aspalditik duten rebindikazio bat, eta da bertako selektibitatearen antzeko azterketan brebeta eta basoa esaten zaienak euskaraz egiteko eskubidearen alde, eta, iaz egin zuten kampaina bereziki deigarria, bordelera joan da, eta medio desberdinetan, eta horrek eraman zuen, merezimenduzko sari bat ere egon da, Pablo González kazetari bizkaitar dago preso urtebete duela Polonian akusazio absurdo batzuekin herritartasun errusiarra ere badaukalako, eta Ukrainiako gerra egin eta han dago, kargu formalak orkestren zaizkiola, eta bere emaztea Euskal Herrian egiten ari da Free Pablo, Askatu Pablo kanpaina, Oianago iriena du izena, eta merezimenduzko sari bat ere eman zioten, eta ondo merezio. Eta, azkenik, aipatzeko interneteko argia saria. Eta honen inguruan beste albistetxo bat egin duzu, atal honen inguruan. Bueno, enfokatzeagatik merezi zuelako, guk uste dugu, sustaturen gaia hori denez. Eta, eraman du saria, 2023ko argia saria, internetekoa Mastodoneko komunitate euskaldunak. Ara, Eta, ez dakizu hasiera, baina gero pentsatu zuen bazabaiz, logikoa. Twitter, Elon Musk, erosi eta zapuzteko zantzuak ikarri dira hor, ez da bileraren bezala, eta orduan... Jende asko juten nahi da Twitterretikan. Hori izaten dute, pixkat nik jarraitzen dut, baina bestean izena eman dut, baina irten gabe hori, eta gero sartuko gara eta erakustaldi txikitxo bat egingo dugu, eta daude, euskarazko bi zerbitzu daude. Ze Twitter bat da eta zentralizatua, baina lenguan ere jardun genuen liburuen Bookwire izeneko aplikazioa, eta Fedibertsoa deitzen da, federatutako adar desberdinak nola dauden, eta hau ere, bi adar sortu dira, mastodon.eus eta mastodon.jalgi.eus. Antzeko arauekin, eta gaina batean parte hartzen baduzu, besteak ere jarraitu ditzakezu delako federatzeko aukera horregatik. Eta, erakustaldia egingo dugu, sartuko gara neure kontuan, ikusteagatik zer dagoen momentu honetan. Eta zuk erabiltzen duzu mastodon.eusekoa edo? Baina pertsonalki, sustatuk ez dauka konturik. Orain ikusten ari gara, Twitchetik ikusten baduzue, adibidez, euskarazko Wikipediak badaude tresnak gauza bera esateko hemenetan. Eta, sustatuk, badara mazki 15 bat urte, Twitteria sortu zenetik gabiltzaan, baina hemen, ez du sortu, baina ni gehitu naiz. Eta, pasatuko dut esteka bat tutxeroei momentutxo bat, utzi dazu gauzatxo bat egiten, eta da... Itxuraz Twitterren antzera, esango dugu? Eta funtzionamentuaz eta orain dela aste batzuk eta eman genuen zer bat, eta itxoin, egin nahi dudana da, Mastodoneko jenteari, idazten nahi naiz, kaixo zenean, Twitch kanalean, segura irratiarekin, zuzeneko labur bat egiten. Eta botako dut erantzun, iru minutu daukazu esarteko, zegero despiertatuko gara, hori ere abisatuko diet. Bos, ez bazkari. 5 minutu, norbaitek erantzuten digun.
5 minutu dituzu, sartzeko, zegero konexioa joango da. Eta, konexioa. bueno, ez dakit ino jarraituko nuen, joan daiteke nire profila ikustera, adibidez, eta, bueno, nik jente gutxi jarraitzen dut, 60 jarraitzen ditut, baina 176 jarraitzaile ditut, eta, bueno, Mastodon honetan, antzeko gauza bada, hor entzuten dira, azure. Zer, klik entzuten da, klik, bai. Jentea gehitzen ari zaigulako. Ez dakit. Ez dakit, nik ere. Ez dakit nondik etorri diran klik horiek. Ja, adin batera iritsi gara, anaitze. Beste bat. Hemen atzean, Jon Lizarazuk, dela, gaur, guztatu da bezo teknikaria dokatzen, baina hori espalego, gauza izango, gauza hauek kudeatzeko. Bueno, hor, ikusten ari gara, bota ditut txio pare bat, Ander Bolibarren beste zerbait ikusten dut, hau da, nik jarraitzen dudan jentearena. Wikipedia esan dugu, bidaltzen du informazioa, euskarazko Wikipedia, bai Twitterera eta bai ona ere bai, Aroa Elortzen zerbait, eta hemen ere badaude ikono batzuk, eta bultza eman diezaiokegu, eta, bueno, adibidez, Pikara Magazineko artikulu bati eman diot, eta gero daude, aldamenean aukera batzuk lokala eta federatua. Lokala da, federatua da, hemengo jendeak, Mastodon eus kontuetako jendeak, kanpoan segitzen dituen kontuak. Vale. Eta, honaz, arau batzuk daude, eta araua da, nagusiki euskaraz jarduteko dala. Nik zabaldu dezaket albiste bat, erdeazko medio baten irakurri dudana, eta komentario txiki bat sartu, baina, bueno, erdeaz bakarri jardungo banu, igual, ohartxo bat bialiko liak eta kendu. Bai, helburua da komunitatea euskaraz sortzea. Hori da. Baina nola, kanpoko adarroiek ere jarraitu ditzakegun, federatua dalako atal horretan klikatzen badut, ikusten ari naiz, el punta hui zerbait hola katalanez, Al Jazeera inglesez, inglesesko beste bat, frantzesesko, espainolezko, nazioarteko edukia, eta, bueno, ni ere agertzen ez, gure txiboak ere hor daude, eta ematen baldin badut aldiz, lokala izeneko zerean, orduan ikusiko da, bueno, hemen bertan daudenak, momentu honetan ni izan naiz azkena klikatu duena, Ander Bolibar esan dugu, Jose Rojas, dala beste teknofilo bat, berrian artikulu bat komentatzuz, argia oso aktiboa Mastodonen, eta enteratuta zeuden, eta logikoki sari bat ere eman diote honi. Ditxue Izagirre hain zuzen ere argiago kazetari bada, eta beste zerbait komentatzen, piparreak ikusten ditut. Bueno, ikusten da jardun hau euskarazkoa dela, baina kanpoko jarduna ere, bueno, bi leio desberdinetan bezala, eta gero, erantzuteko aukerak daude, eta ez dakit, jakinarazpenak ere, bota dugu hori, esan dugu hemen 5 minutu eratuko ginara, erantzun bat. A ber, klik horiek, zerbait esan nahiko du, Eta, hain zuzen ere, Jon, bera aipatu dugu, Jon Liz. Begira, badakigu, eskerrik asko. Badakigu gure ekipo teknikoak ikusten gaituela. Ikusi ezagun, bere perfilera noa, hor dago, argazki bat gainera kodesintatzeko bulegoa da hori, eta kamisetari gabez, berdin dio, zero petik ere hon gaitezke, baina da euskaldun bat arraza zaharrekoa, hotzik pasatzen ez duena, eta hor irribarri horrekin, txao. Txao, Ion. Eta, moztuko dut hau, etzan egongo gola ere, baina ikusiko dut beste gauzatxo bat, Twitcheko txatean edo aukidugun komentariorik, sartzera noa, eta... Bueno, bestela, alduko duzue berriz ere, gero ikusteko aukera dago. Bai, bueno, Mastodonen kontua sartuta daukatelako, baina irekia da elkarrezketa
ireki bat, eta bueno, nik gonbidatzen dut jendea. Ez da Twitter bezala. Antzekoa. Baina Twitter bai, igual ikusteko txioren bat, bai, baino bestela. Bai, baina funtsean gauza bera. Pixka gauza luzea bagiatzi daitezke, txio komentatua izeneko figura ez da existitzen, tut bat esaten da, tweet edo txio bat ezalean beharan tut deitzen diote, zergatik, eta bertxioa edo retweet delakoa boost edo bultza esaten zaio, baina, bueno, antzekoa da. Eta, bueno, beste gauzatxo bat komentatzeko ere bai, eta da, Argiasarien artikulo horretan, asteburukoan, utzidazu errepasatzen, utzidazu, Mastodon komunitatea, historiala jarri genuen, aurreko urteetakoa. Iazkoa badok ere komentatu nuen, musikatariak zuriegatiakin komentatu genuen, eta urteak aurrera joan da, eta 2003an, orain dela 20 urte, batzuk gogoratzen gara, sustatuk irabazi zuela, argia saria. Orduan, sareko argia deitzen zen, eta, bueno, pasada denbora pixkat, baina hemen gaude, eta egiten dugu, orduan egiten genuena. Egunero, interneteko aktualitatea komentatu. Hori da. Eta, Luisio, azken informazio horrekin agurtuko dugu. Bai, honekin esango dugu, bageneuka gero hor paleolitoko gauza batzuk, baina, bueno, beste baterako. Egin dugu bidaia Mastodonetik, eta marmotaen egun honetan, ez da torren ostegunean errepikatuko, baina bai, zailo hau. Ez, eta, bueno, entzulei gogoratu, egunean behin martxan dagoela. Bai, egia. Astelenean hasi zan, horretaz ere itzietan genuen, eta paso, 11 gainean ditugula. Bueno, baina bai, aipatuko... Egongo da itzakiaren bat, gaia propaganda egitearen alde, ez. Egongo da itzakiaren bat, gogoratu dugu. Bateri hitz egiteko donboralde honetan. Primeran. Oso, Luisio, mila esker, eta hurrengo ostegunera arte. Hurrengo arte, agur. Agur.